gaude batez ere patronalari presioa sartzeko, gure planteamenduak onartzeko. Azken negoziazio mailetan esan dute askotan eta askotan ez dutela aurrera pausurik egin nahi, guri esaten digute mesedez haien planteamenduak onartzeko hitzarmena aurrera eramateko, baina uste dugu labetik asko ja egin dugula akordioak heltzeko eta uste dugu patronalaren momentua dela akordio hauetara iristeko. Gure eskakizunak dira KPIa bermatzea, baina nahi ditugu ere igoera minimo garantizatu batzuk. Zeinek administrazioarekiko langileekin soldata arrakala ez handitzea. Eta bajak 100%, binkulograma sozioafektiboa eta hainbat gauza hemen kontatzen badizuet oso luze egingo direnak. Gaurko mobilizazioa garrantzitsua da. Espero dugu asteartean dugun negoziazio mailan patronalak gure mezua argi entzun izana. Eta hemendik aurrera, momentuz Gabonetan langilei oporraldi bat emango diegu, baina oporretatik bueltan espero dugu akordiorik ez baldin badugu, espero dugu mobilizazioak berriz ere hastea.